prestaketa guztia luzea eta oso gogorra izan zuretzat, baina ez fizikoki bakarrik, psikologikoki bai, ezta? Bai, buru aldetik isa, bai. Fizikamente paliza gogorra, baina ja oitxute edo ja oitxu nintzen da mendir eta gero zema eta ia prestatzen, palizi hartzen du, baina erungarretxe edo. Ze fizikamente ia ondoa eta numero gehi atara bida, baina, ia mentalizea dute. Nitzak gogorra izan du beti, mentalidali, hori, jota, ondo txarto, gero gabetako hori, gabetan, esnatut hori esnatuten hori ansiedad, hori izaten dana, nik ez negizien hori ansiedad zan, edo zer zan. Nik usten apakarri zela, ostra, jota, gabintzatzen nintzen eta haikik esnatut, amisetan da, arnazestu eta horrek eusu. Batez be, erantzunkizuna eta bildurra, frakasatzeko bildurra. Bai. Eta gero beste gauza bat, nitzako gatsa izan dena jana kontrolatzi. Nitzako, jatu nahondiz izanok, eta uste honik nekiek edo berak ekartzen dela hori apetitu edo ustakin nik. Gehiago jan beharrean. Ze nik harri gautzaile miskinik itxote zautzen. Harri gautzaile nik zautun denak, ditu jatunen. Eze kreatu. Harri gautzaile potentik izan dina, esan nire dut, pelorenako, Nacho, honek izan dituten danak, jurre baso, danak, ostrendaini eta danak jatunen. Gero pixka zainun bihar, zezatok, mendire. Arrexak inkustuen palizak. Eta jun maire, eta danan botatzekotan, dordun beti. Eta hortan, inok laguntzen duzun, zer jan, zenbat jan, eta hori guzti? Okedie, txuleti, egunero. Egunero txuleti? Egunero txuleti. Egunero, urtietan. Egunero. Bai. Da gero ensaladie, bestie, eta hori normal. Baina arrotza pregidoek alasota? Bai, arrotza pregidoek, nik urte osuen, dozena bat ez nintzet. Urte osuen, da patata pregidoek eta ni lejos. Saltzaipez, gixeu eta horre saltzak horre fuera. Ez sekuluz. Da ondo torri jatak, oin be, aldala jot, igule saltziartzek bat, entzaladian binagre eta hori hori naturala, hori bai, baina hori beste hori saltzie horre tortzen eta hori kendu nagoan, orduan, eta txustetik etzen.